2014ko apirila eta uztailerako. Punto número 6. Aprobación si procede de la modificación de fechas de celebración de comisiones informativas, junta de portavoces y sesiones plenarias para los próximos meses de abril y julio de 2014. Gai hau, udal administrazioa, langileria eta herritarren segurtasun batzordean ikusi zen. Este tema se trató en la Comisión de Administración Municipal, Personal y Seguridad Ciudadana. Moldaketa, dona dakargune moldaketa ekarriko luke apirileko komisioak 14an eta 15ean izatea, eta apirileko plenoa geratuko zen 29an eta bozeramaile batzordea geratuko litzateke 16an. Eta uztailean komisioak ere aldatu egingo ziren 14ra eta 15era, eta gero bozeramaile batzordea izango zen 18an eta udalbatza uztailaren 22an. Hau da, egartzen dugun daten aldaketen proposa. Eztabaida zetzandan, Berta, zerbait egiteko? Teresa? Josu? Ez da ere? Beraz, bozkatu egingo dugu, 6. puntu honen aldeko bozkak.